Greba egiteko arrazoiak badaude, eta jendeari dei egiten diogu antolatuko diren ekimenetan parte aktibo izan dadila. Irailako 26, greba orokor egunean, arratsaldeko 6etan Andoain, Lasarte eta Hernanin manifestazioak burutuko ditugu. Euskal Herriak hitza eta erabakia izan behar duela aldarrikatzeko. Bankari emango dizkiote 1.000 milioi eurotatik oso gertu. Hau da, 102.000 milioi euro gutxiago oinarrizko zerbitzuak bermatzeko, enplegu politikak egiteko, eredu ekonomikoan inbertitzeko, prestazioak bermatzeko. Diru publikoa gure zerretako 102.000 milioi euro bankuei oparituta. Eta herritarrentzat murrizketak, erreformak, privatizazioak, zerga igoerak, soldata jaitsierak, hau da, miseria. Inposatzen ari diren neurriak hauek dira. Langabetuen eskubideei erasoa. Langabetuak iruzurgiletzat jotzen dira eta ez eskubideun subjektutzat. Langabeziagatiko prestazioen zenbateko gutxitu egiten da, segarren hilabetetik hasita, oinarri arautzailearen 160-tik 150-ra. 45 urteko gorakoentzako diru laguntza ezabatu egiten da, eta 42-tik gorakoentzat 45-tik gorakoena izango da. Fogasako bermeen murrizketa. Ordaindu beharko kopurua gutxieneko soldataren bikoitzera mugatzen du. Ordaintzeke dauden soldata egunen kopuruagatik 120 eguneko topearekin. Lehen 150 egunekoa zen. Administrazio publikoko langileen eskubideei erasoa. Negoziazio kolektiboari erasoa. Langile publikoen bigarren paga extra kentzen zaie. Xedapen libreko lagunak murriztu. Eskubide sindikalak murriztu. Aldi baterako desgaitasun trataera sektore pribatura parekatu. Hau da, ez da soldata ehunean osatuko. Langile publikoen mugikortasuna. Fiskalitatea regresiboa. Beza igotzen da. Zerga berezien igoera. Kotizazio sozialak jaistea. Menpekotasuna duten pertsonen eskubideen murrizketa. Gobernuak 113 murriztu du gutxieneko maila deitutakoa. 115 murrizten da familia zaintzaileen laguntza ekonomikoa. Menpekotasuna aitortzeko graduak sinplifikatzen dira. Etxean menpeko pertsona bat zaintzen zuten familia artekoei ordaintzen zitzaizkien gizarte segurantzako kotizazioak bertan behera gelditzen dira. Eta azkenik, ordutegien liberalizazioa eta privatizazioa. Merkataritzako ordutegiak zabaltzea eta igande eta jaiegunetan zabaltzea. Garraio zerbitzuen liberalizazioa. Eta kasu batutan, privatizazioa. Enpresa publikoak murriztu eta privatizatzea. Gure aldarrikapenak oso argiak dira. Bankari diru gehiagorik ez, euskal instituzioen murrizketak ez aplikatzea, politika publikoetan errotiko aldaketa, behingoz, euskal instituzioa gizartearen zerbitzura jartzea, eta Madrildik ez badute uzten, miseria sortu baino egiten ez duten, eta behar ditugun konponbideetatik urruntzen gaituzten neurrien menpeko ez izateko erabakia, behingoz hartzea. Estatu Espainiak erabaki du eredu autonomikoa amaitzeko ordua dela, eta dekretuz eta oinarrizko lege bidez egiten ari da. Guztiz, zentralizatua eta uniformizatua izango den beste eredu bat inposatzeko. Estatu Espainola garatzen ari den politikei lotuta jarraitzea suizidio politiko eta ekonomikoa da Euskal Herriarentzat. Euskal Herriak hitza eta erabakia behar ditu. Derrigorrezkoa delako aplikatzen dut esatetik ezin dut aplikatu Euskal Herriko gizarteak baztertu duelako esatera pasatu behar dugulako. Euskal Herrian badago masa sozial nahikoa bestelako bide bat egiteko, krisiari benetako alternatiba bat eraikitzeko. Falta dena hau egiteko prest egongo diren gobernuak, eta hau soilik gertatuko da baldintzatzeko gai den gehiengo soziala baldin badago, determinantea izateko gai. Irailaren 26an Euskal Herriko kaleak bete behar ditugu, gure esparruan aplikatzen ari diren politikoen norabidea behingoz aldatzeko eta gure herria izan dadin hitza eta erabakia hartuko dituena.